logikoa eta evidentea dena, Euskal Herrian ez gaudela bakarrik ereduarekin loturiko dekantazio edo indar korrelazio prozesu batean. Euskal Herrian nazio azkapen prozesu batean gaude. Euskal Herrian burujabetzaren aldeko prozesu batean gaude. Euskal Herrian botere edozein proiektu eta jendarte eredua gauzatu alizateko ezinbestekoa den nazioarteko aitortza eta nazio boterea eskuratzeko prozesu batean gaude. Eta dagoeneko, nik esango nuke, dagoeneko estatuak diren hoientzat saila baldin bada burujabetza estrategikoa lantzea eta burujabetza materiala lortzea hain interdependientea den testuinguru honetan, estatu egitura, estaturi gabe eta burujabetza formalari gabe nazioentzat, ba are zailagoa da. Beraz, nik esango nuke, lehenengoa da gure momentua, bai, sozialismoa eraikitzeko momentua eta baldintzak eta nik uste hori oso importantea da eta konturatu egin behar gara bestelako, bueno, sozialismoaren alde aritzen garen izaera ezberdineko edo eraldaketa sozialaren esparruan aritzen garen izaera ezberdineko eragileok ezinbestekoa dugula gure proiektuaren aldeko indarmetaketarekin batera gure herriaren egituraketa, gure herriaren burujabetza estrategikoa, burujabetza materiala eta formala eta euskal lurralden arteko bertebraziorako bestelako estrategiak eta indar harremanak eta aliantzak eraikitzea, bai? Bigarren elementu bereizgarria bada Euskal Herriaren nortasuna, bai? Ezin da ulertu ekonomia eta jarduera ekonomikoa nortasun eta kulturarekin ez bada. Ezin da ulertu inun eta ezin da ulertu Euskal Herrian ere. Besteak beste lurraldearekiko atzekimendu hori nortasuna, nazioa izatearena ematen digulako, bueno, gure lurraldearekiko eta gure lurraldeak gure komunitatearen ekonomiarekiko korresponsabilitate bat eta gure komunitatearekin harremantzeko ezaugarri batzuk, ez? Eta logika horretatik nik esango nuke horrek ezaugarritzen duela gure logika eta gure kultura ekonomikoa hori badela nazioazkapen mugimenduak ere sustatu egin behar duen balorea, zeren testu inguru honetan komunitatearekiko korresponsabilitatea ezinbestekoa izango da herri honetan egin beharko diren transizio ekonomiko ezberdinentzat, eta nik esango nuke ere, eta iruditzen zait hori ere importantea dela guretzat, hori badela gure ekonomiaren atrakzio elementu bat, hori badela Euskal Herriaren balore gehitu bat, bai, balore añadido bat, ez dakit esan daiteke, ez? Nola, ze terminoetan adierazi daiteke, eta iruditzen zaitu hori ere, badela zerbait importantea. Eta hirugarren elementua ezberdina Euskal Herrian da, Euskal Herrian ematen diren indar korrelazioak, nun ezkerreko independentismoa, eta aldaketa sozialaren aldeko gehiengo, sektore sozial eta sindikal eta politikoak, gehiengo bat garen. Eta horrek, ematen digu aukera bat, zeren aldaketa sozialaren aldeko estrategiak eta sozialismorako ibilbidea izango da ere konfrontaziorako ibilbidea, baina horrek ere ematen digu erantzunkizun bat, zeren Europari begiratzen baldin badiogu, ikusiko dugu leku bakar batean daudela baldintzak sozialismorako ibilbidea egiteko edo kapitalismoari alternatiba global bat eskintzeko, eta hori Euskal Herria da. Beraz, badugu ere inguruko herriekiko eta mugimenduekiko erantzunkizun bat, ez? Posiblea dela frogatu behar dugu.